nik uste dut, geroz eta gehiago egunkariak egongo direla lotuta firmei. Iruditzen zait, paperezko egunkari baten balio erantzietako bat da ondo idazten duten kazetari hoien firma hori horren jarraipen egitea. Iruditzen zait ere aldatu egingo dela eta geroz eta gutxiago egongo diela lotua egunkariak notiziei edo azken breaking news esaten den horri eta askoz ere gehiago egongo dela ba, testu inguru bat emateari, literatura elementu horri, elementu pedagogikoei eta batez ere analisi eta iritziei. Orduan iruditzen zait hori ere aldatu egingo dela. Eta niretzat interesgarriena transizio horretan ere dago lotuta kazetaritzaren beraren moldaketari. Ez bakarrik termino teknologiko edo termino negozioaren ikuspuntuti, baizik eta idazkera nola aldatu egingo dan, nola bihurtu beharko dugun multimedia ere, nola sakondu beharko dugun, eta horrek nola aldatuko dituen, ba, produktu bakoitzarentzat egiten ditugun pieza periodistiko horiek, ez? Eta garak eukiko du, ez dakit gara bezala, baina gara bezalako periodiko batek eukiko du, zalantzari gabe tokia, erantzuten diolako behar bati, eta nik uste dut behar hori oraindik existitu egiten dela. Jendea dagoen bitartean, nola, nit deitzen diet kazetaritzaren jonkiak, eta nik uste dut gu hori garela. Ez da nire definizioa, politiko izeneko web horri horren arduradunaren definizioa da, baina nik uste dut badagoela jende kopuru bat, eta beti egongo dela jende kopuru bat behar duena, sakontasun batekin mundua ulertzeko gida bat edukitzea, eta sinesgarritasun hori lan hori egingo dion norbait egotea eta horregatik ordaintzeko preste egongo dela, ez. Eta nik uste dut hori beti egongo dela. Hori bai, agian ez gaur egun daukagun eredu berdinarekin, baina hori bai egongo.